aurreko astekoa izango zala, Preziatuena edo ez bada aurreango dala. Bigarren mailako txapela jantzi zuen. Zikakoa, Udalde Donostiko Igildoko Harriarekin de txapel pila jasota. Hortak Labarrobako txapela eta du aurtengo partean. Lau, emezortzi. Amai esan dira zala, hogeita lau. Mugitzen agur hori, eta goa gainera. Eta gauko formataren lehentziko asaltoa. Ikode hori, atera urretik eta ia nahi gabe bizkargainera, 150 kilo. Zarlotzarra, Biobide Izmendi. Berrogeita bost. Hori da. Amai sortu zataila, erzaboi amaitzen. Amai zazpi, zazpi segundu, bagoen. Zortzi. Bai jasore, behatzi, bizi-bizi aina, bizi-bizi. Hogeita, emezortzi segundutan bueltatu. Erdiona sartua dio, buelta zaldua berrezoe. Azeko opea, bost. Horreta man segundu. Horremenik. 6. Horretxe biditua. 6 bidirrilu emezortzi. Ea, matematika hotxa den hau. Zazpi.